Egunon guztioi, temperatura altuak eta hego-haizea bukatu dira gurean, gaurtik aurrera hotz handia datorre Euskal Herrira. Eta ikusten baduzue simbolo berria ere jarri dugu gure mapetan, elurraren simboloa izan ere, gaurtik aurrera egunerik egunera elur maila geroz eta gehiago jaitsiko delako. Euri kontuak gaurkoan, laister batean fronte hotza sartu joango zaigu itsasertzetik, beraz egunak aurrera egin ala, barnealderaino euria sartuko zaigu, gehien bate iparre isurialdean, eta termometroetan jaitsiera nabarmena esandakoa. Ipar isurialdean esaterako 16ko beroena espero dugu Bilbon, Donostian kostaldean, Baionan ere bai, 14 besterik ez Maule Lestarren, eta barnealdean hotz kontuak, freskura 13 graduko beroena Gasteizen, 14 Iruñean eta Tuteran 16, baina hurrengo egunetan oraindik gehiago jaitsiko dira termometro hoiek.